beste hainbat dantza, Iruñeko jaiegun nagusietarako, baina ez bakarrik horretarako azpimarra eginen nuke, funtzio soziala ere hartu duzuela aintzat, inoiz esan duzu ezta, kontua da, egungo komunitatearentzat zentzu bat, funtzio bat izanen duen dantzak sortu nahi ditugula, eta konparaziora sortu zenuten soka dantza, orain sarri erabiltzen duzuena, Euskarak 375 egun ekimenarentzat, ezta? Bai, soka dantza hori berez, ezpata dantzan ere egiten dugu, baina iruditzen zait, ahaztu zaigula igual pixka bat kalean dantzatzea, askotan uzten dugu hori gertatu izan da, bertsoak, bertsolarien dako, ditugu profesionalak, dantzarien dako, kantuak, kantarien dako, antzerkia, antzerkilarien dako. Eta lehen etzen, lehen jendeak dantzatzen zuen karrikan eta zen bizitzaren parte bat, ez zakin nola esan, kultur produkzio bat, ez? Eta oraindik agian ez gaude horretan, baina ikusten genuen, Iruñan zirela ekimen batzuk, uste genituenak, dantzak ekar zezakela zerbait, ez? Eta bereziki dantza errepertorio jakin batzuk, esate baterako soka dantza bat, hor biltzen dituzu 200 pertsona eskuetatik helduta, borobil kontzentrikoetan hor ikusten den zera irudi hori, iruditzen zait, oso potentea dela eta gaur egun balio duela. Zure belaunaldia, zuen belaunaldiaren ekarpenetako bat, genero ikuspegitik halako berrirakurketa erabateko bat, aipatzen ari gara errepertorio berri hori, 2007tik onat sortu duzuena, eta hor genero markarik ez dantzetan, ez da jantzietan ere. Bai, niri iruditzen zei, garai bakoitzak behar duela bere repertorioa eta errepertorio horrek behar duela egokitu garai horietara, ez. Izan dira historian beste momentu batzu zeinetan izan diren olako iraultza txikiak, lehen aipatu dugu argiarena, lehenago beste momentu batzuetan ere bai. Eta irudipena daukat batzutan ari garela gaur egun, 21. mendeak mende laurdena pasa dugunean, oraindik ere duela kasik 60 urteko zera hildoetatik dantzatzen, ez? Edo garai haietan finkatu ziren errepertorio eta dantzarien banaketa horiek erreproduzitzen, ez? Eta pentsatu geno, sortu behar baldin baitugu dantza berriak, izan behar dute 21. mendekoak. Gaur egungo funtzioi erantzunen dietenak, eta gaur egungo gure ikusmoldeen araberakoak. Tradizioaren ikuspegi hori daukazuzuk, ez da? Aldatu behar dela unean uneko gizartearen baloreen eta beharren arabera. Niretako hori da tradizioa, esan nahi dute, bestela da argazki estatiko bat, bestela da lehen aipatzen fosil hori. Edo aldatzen duzu, edo pilatzen zaizu oroldea gainean. Eta zolda kaso ere bai, zenbait lekutan horrelako erabakiek, generoaren ingurukoek, aldaketek eragin dituzte sekulako polemikak, alemaleko polemikak, Iruñan aldiz ez, naturaltasun osoz egin duzu eta nik dakidala arrabots edo hauts gehiagirik arrotu gabe zergatik. Nik esanen nuke, hain zuzen ere ez genuelako aspalditik zetorren tradizio bat gure motxilan, ez? Uste dut, hori dela, jende batek lotzen duela aspalditik datorren tradizio bat eta hori formalki nola gauzatu izan den, gauza bera balira bezala, ez? Eta ez iruditzen hola denik, gauza bat da dantza eta bestea da dantza hori nork eta nola eta noiz ematen duen, ez? Eta toki askotan, izan dira zuk aipatzen dituzun gatazkak, beste toki batzuetan aldiz ez, hori ere nola landu den prozesu hori edo aldaketa hori, eta gure garaian, ezen arazorik izan, besteak beste, hori neske adibidez prozesioen parte hartzen hasi zirena, jadanik adibidez Pamplonesa musika bandan, emakumezkoak hasiak zirelako jotzen, gaitarietan ere bai, eta, esan nahi dut hor, nik uste gu ez ginen lehenak izan, eta beraz, zegoen jadanik jorratutako alor bat.